Bueno, ba, Euskal Herria bildutik lehenengo eta bat zoriondu egin nahi dugu Eskoziar herria, sekulako ariketa demokratikoa egin duelako, eta erakutsi duelako 21. Mendeko Europan posible dela herriek erabakitzea, eta erabaki hori ba, gauzatzea, eta ez bakarrik hori. Erakutsi dute baita ere independentziaren aukera, aukera erreal bat dala. Eta horre guztiak, Eskoziako prozesuak eta Eskozian gertatu denak gure ustez eragina izango du Euskal Herrian eta eragin positiboa izango du. Zergatik diogun hau, ba, posible dela erakuste horrek, erabakitzeak gauzatzea, ba, horrek ispilu bat jartzen digula erabakitze eskubidearen alde gauden pertsona eragile guzti guztioi. Erakusten digu, ba, baietz badela bide bat. Gertatzen dena Euskal Herrian sekulako lana daukagula egiteko, bertan Euskal Herriko eragile desberdinen artean, eragile sozialak eta eragile politikoak, ba, guztien artean gehiengoak artikulatzeko eta erabakitze eskubide hori gauzatzearen aldeko bide propio bat egiteko. Beraz, elkartze eta akordioak erdiesteko lan horretan, ba, Euskal Herria Bilduk bere konpromisoa berretsi egiten du, horretan jarraituko dugu, buru belarri hori izango delako gure bidea.